Gaur bilduko da lehen aldiz Nazio Kontseilu berria, kongresuaren ostean. Nazio Kontseilu honek egiteko nagusi bat izango du. Askotan esan dugu, herri honek erronka kolosalak dituela parez pare. Larrialdi klimatikotik hasi eta zaintza krisiraino areagotzen ari diren ezberdintasun sozial eta ekonomikoetatik hasi eta hezkuntza sistema burujabe baten eraikuntzaraino. Herri erronka horiek eskatzen dute duela 60 urtekoaren moduko nazio bulkada bat, herri susperraldi bat. Bada, kontseilu honen lehen egitekoa horixe izango da. Antolakunde honetako, ezker abertzaleko indar militantea, herri bulkada edo herri susperraldi berri horren zerbitzura jartzea. Azken batean horixe delako sorturen bokazioa, sorturen xedea. Herri honen aurrera biderako, bere burujabetzaren berreskurapenerako, eraldaketa sozialerako, independentziarako, azken batean indarra izatea.